Kaixo, Ibis. Apa, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ibis, gaur martxoaren 8 dela esan dugu dagoeneko. Zer da egun hau zuretzat? Netako asteko bada burruka egun bat, inola be ospakizun egun bat, eta egun berezia, baina esango nekena zela bai, geroz eta importantzia gutxi udakona komilartian, hau da, zanateot kakotxartian zeneretako burrukia edaketan da urteko beste egundanetara, eta orduan gaur bada azken finean olako injargune bat edo ez dakizela esplikau, baina niretako hori azkenian burrukia zela edaketan dan nire egunerokotasunera eta bestelakotara, esango neke egun garrantzitsu bat dala, baina hoxe. Eta zuk gaur eta egunero zer aldarrikatzen duzu? Apur bat aldarrikaketan dotena alde batetik eta gehixen bat hori azkenean emakumion eskubideak eta azken aldixan egisa tendentzia ondisa dabiela egoten mugimendu feminista jakin batzutatik adibidez gorputz disidentiak edo transak edo emakume arrazializatuak, diskak eta bestelakoak apur bat alde batera jaretia. Ordan nik bai ustot bai aldarrikak eta otena da, danon ahotzak egotia presente, danon gorputzak egotia presente eta danon burruka mouan legitimizaikia feminismoa eta ez privilegio bat bihurketia feminismoa behabe. Itzeingo dugu aurrera xeagorain aipatu dituzuen gauza batzuei buruz, baina gaurko eguna bizitzeko era zuri aldatu egin zaizu, urtez urte? Bai, osea, nik azken finan usteot, hasiera baten ez jakintxasun bat dau ez, eta ez jakintxasun hortatik zukitxosun irakurketia egunan abean oso ezberdina. Gero, kontzientzia hartzen fanitzan, eta usteot aldatu zela nire ikusmoldia, eta gero ean militaiken hasi nitzanean, guztiz ezberdina da, eta gaur egun itoten irakurketia esango neke ez dakola zer ikusirik oindala urte batzutakoakin. Emakume arrazializatua zara, naiz eta oinatin jaioa izan, horren ondoriozuk komentariorik, aurre iritzirik bizi izan duzu? Karo jasaten dozula violentzia bat, neri hori, azitxa sexualizaziotik, nik usteot azken finan gorputza arrazializatuak asko exotizaiken diala, eta txikitatik bai jasaten dozu presio nik usteot estetiko ezberdin edo potentiau bat, eta gero hori gutxi balitz, baita euskal gizartean hainbat estereotipo dauzondiokan edatuta, zorionez badoia zenak desagerketan o behintzat gutxiketan, baina askotan jarri izan xat zalantzan ere euskalduntasuna, edo beti eskatu xat beste batzuk, baino esplikazio gehiago emutia ez, hainbat kontestutan, eta hori izango litzake. Jendeak adibide bat argi ikus dezan, esate baterako zu kontatu diguzu, dantzan ari zarenean, jendea erraza gurbiltzen zaizula, gehiago gurbiltzen zaizula? Azken finean nik egisa, adibidez, nire dantzia bizikiotela nahiko gorputz, askatasuneko jarduera bat moan, eta egisa baikotela dantza, estereotipau barik kuban dantza iteko ere, baina bai sintonia gehiago ritmo horrekin, dantza iteko eria bai dakot gehiago angua, eta orduan jenteak ja horrekin igual pentsen dauz bestelako legitimidade badakola zurean agerturaketako zabitzela limurketan edo dana alakoa, eta hori bizi izan dut. Eta igual euen momentuat enitzana kontziente, baina oin perspektibatik behituta bai. Feminismo dekolonialarekin zaude bereziki sensibilizatuta. Zergatik da garrantzitsua feminismo dekoloniala? Bereziki sensibilizatuta ez dakit esango neken egisa oindala ez asko hasi naizela apur bat bertatik militaiken edo sartzen espaziotara nun militaiken dan edo jarduten dan begirada hortatik, eta esango neke oso garrantzitsua dela ze lehenengo gauzia usteot euskaldunok zapaltzaile izan garen moan, kolonizau izan duen moan, eta supremazia hortatik eta eurozentrismo hortatik pentsaiken du moan importanteala hori dana desera ikitia.
eta horrek azken finean izugarrizko inpaktua dakon baita emakumean gorputzetan eta ze zapalkuntza jasaten dauen. Bai euran herrialdetan, hau da hegoaldeko herrialdetan, eta gero baita ona etorten dianean. Azken finean dana dalako zirkulo bat eta intersekzio pila bat dauzelako. Eta zuri pertsonalki zertan lagundu dizu feminismo dekolonialak? Ba, nire buruako kaketan. Burruka hontan eta orokorrian gizartean eta munduan. Nik uste dut lagundu hostela alde batetik, bai jakiten zeatik jasan dutena, zeatik ez duten jasan beste hainbat violentzia edo bestelako, eta gero horren barruan kokaketan nire burua eta jakiten nun dauzen nire mugak burruka baten, eta noiztok aikexaten isilketia eta beste batzuri jaretia lekua, eta noiztok aikexaten ahotsa hartzia, eta hori, azken finean ez apropieken diskursuakin, eta nire burrukia iken, neritok aikexaten bidetik, eta neritok aikexaten gentiakin. Zuk sumatu duzu emakume referenten falta, edo ze referente nahiko zenituzkeen zuk eduki? Nik ez dut euki, basikamente isixabez, emakume arrazelizatu euskalduna nola erreferentziarik. Hori, Maria Cruizank, Zula, Iola telebiziboki, baina bestela euskal kontestuan, eta gustauko esaten ere eukitea, baita bestelako erreferentiak, gorputz disidentianak, arrazializatuak, transak, boierak, bada zehoze faltan bota den dana, eta nik esango neke baita, egunerokoan asko bota izan dutela falta, baina espazio politikotan be, militau izan dutenetan tabe, kriston posa topaikia baten batekin izekena berba, hori, beste kontu batzutaz, igual ezin jozuna inbeste berbain, beste pertsona batzukin, ez da hoiako konpartiken bizipen horreik edo dana dalakoa. Ibis, zu noiz eta nola sartu zinen militantzian? Ze Mexikoko egonaldi batean ikuspegi aldatu zenuen, ezta? Bai, Mexikotik bueltan. Ni aspalditik nebilen militauguran, talde feministan baten, baina nik uste dut neukala hainbarneratuta gizarteak edo jentiak proiektautako aurre iritzi, estereotipo eta bestelakoak sentiken ebela hori etzala nire espazioa. Eta Mexikon asko konektau neben bai nire kubatar alderdixakin uste dut onarpen prozesu bat egon zala, aldi berean desera ikitze prozesu bat baita nire euskalduntasunetik dakoten privilegiotatik eukiteatik pasaporte espainol bat edo regularizauta goteatiko dana alakoa. Orduan izan zen, jazta. Hasi mina izeo zeiken haudanakin eta orduan batu nintzen. Azkenaldian asko murgildu zara transfeminismoan. Zer da transfeminismoa? Transfeminismoa azken finean izango zen apur bat kontuan hartuta gauzela gizarte cis heteropatriarkal baten, feminismoan baitan zentraiken dela gehixau, hori, dikotomia, sexu edo genero dikotomia horrekin apurketan, bestelako gorputz eta identitate batzuri injarra emuten, eta gero baita apur bat bestelako burrukak eta eragiten dauen intersekzio edo gurutzak eta horrek erdigunean jarriz. Eta beti be, nik esango neke eta dala niretako importantiena izan da, jakin jaseinan zure espazioa eta ez deslegitimizaiken edo supremazia hortatik berba eziken. Zuri transfeminismoak askatasuna eman omen dizu, zertan? Danean, egixe esan, gogoalmakot ez depilaiteko, gogoalmakot eulia mosteko jota motza, mosteko gogoalmakot, eske holaxea, titi bat atarateko kalerdixan atarateko, holaxe, eta gero gogoalmakot egun ematen gaur nahen moan makillaiteko, makilla huiken naiz, azken finean, hortako ez espazio seguruak sortu, eta benetan iteko nik gurotena. Nola ikusten dituzu esate baterako gizonak, mugimendu feministan, borroka feminista hontan? Ez diala aklaraiken. Ez dia aklaraiken, baina ez dia zaiaketan aklaraiken bez. Ez dakixei nunko kaketan dian, askotan hori, ezagotena, apropeiken dia diskursuakin, sentiken daue legitimidade edo zein gauza inguruan
iritzia emuteko edo zein espaziotan, eta hori, nik uste dute aukeria badako ja zorionez dezera ikiteko ze gaur egun informazio eta baliabideak badauz azteko prozesu horreikian, eta apur bat ikusteko nun kokatu euran burua, baina nik esango neke, hori, atzenian sistema oso bat dako jaurari lagunketan, bultzatxo hori emuten jarraiketako dauzenetan, ordan ez daue kuestionaiken euran posizioa eta hortxe jarraiketan daue dakoin privilegioa eta aprobetxaiken. Eta Ibis, nun jarri beharko genuke fokoa edo, zein dazuk zabaldu nahiko zenuken mezua? Zabalketako hola mezu bat espezifikoa ez dako, baina ze hemen azten itzan dan ez daten, baina bai esango neke rebizio bat inbiula. Rebizio bat itxegen azteko jentia euran privilegioana. Eta nik uste dut hori iken azten zaren momentuan, azten zarela mundua beste modu atera ikusten. Baina egisa da baita burrukak ondo dauzela eta ne ustez importantiala eta injarra horrek dakola betik aztia, edo aztia atzenean eze hegemonia hortatik, baina egisa dela lagundu bidagoia politikak eta sistemak eta bestelakoak bestela azken finean apurrat basaitz pareta baten kontra burruka ikenez eta hori izango neke.